Erretek izauzolan sortu zenetik, lehentasuneko bat izan da gure auzoak bere beharretara egokitutako zerbitzu publikoak izatea eta jakina kalitatezkoak izatea. Gure osasuna, ongizatea, azken batean gure bizitza horretan datza. Horregaitik gure lehen ekintza osasun zentroaren aurrean egindako kontzentrazio bat izan zen. Arrotzapean bizigaren pertsonok egunez egun aurre egin beharreko arazoak salatzeko. Bitarterkorik eza, inbertsiorik eza, gure erakundeek gure gizarte zerbitzuak sustatzeko eta betzeko apustu argirik ez dutela ikusteak 2022. Urtearen amaien hasi genuen borroka indartu egin du. Auzoko jendearen babes handia izan duten dinamika desberdinekin. Gaurkoa adibidez. Urte honetan hasieran erabaki genuen beste urrats bat ematea eta sinadurak biltzen astea osasun zentroarekin gertatzen ari dela salatzeko. Apirilean eta maiatzean garatu da dinamika hori, saltoki txikien laguntzarekin. Dinamika horren ondorioz 2000 pertsonak baino gehiagok adierazi dute sinadurarekin ezinegona, planteatutako helburua gaindituz. Beraz, RTX auzolanetik dinamika hori jarraipena ematea erabaki dugu. Sinadurak kasoi batean gordetzak ez du hobekuntzarik ekarriko, ez osasun etxerako partikularki, ez auzorako orokorrean. Egoera horren aurrean adierazi dugun enigo guztia eskakizun argi batekin iritsi behar zen erakundetan. Gizarte politikak errotik aldatzea, gure osasun zentroa hobetzearen aldeko apustu garbiarekin. Eta hala egin dugu. Azken egunotan Arartekoarekin eta lehen mailako arretako gerentziek ko zuzendariekin bildu gara. Ziurtatu dezakegu badakitela eta jabe direla arrotzapean osasun zentroarekin dugun arazoaz. Orain, haiei dagokie esku hartzea. Gaur, sinadura horiek ahots bihurtu ditugu. Egoera horrekin amaitzeko berehalako neurriak ditzaten eskatu nahi dugu. Osasun zentroa eta duina kalitatezkoa nahi dugu. Eta dagoeneko nahi dugu.